Gure klaseak programatzerako garaian, irakasleok ohituta gaude proposamen bakarrak eskaintzeko ikasle talde osoari. Ustez guztiek erritmo berdina dutela eta zailtasun bereko jarduerak aldi berean ikasteko eta aurrera eramateko gai izango direla. Hau ez dator bat, neurozientziatik eta psikologia kognitibotik sortutako jakintzekin. Esaten dutena, garun guztiak desberdinak direla eta aniztasuna dela gilan aurkituko dugun elementu nagusiena. Guztiekin berdin bagoaz, ikasle batzuk izkinetan gelditzen hasten dira eta irakasleok egokitzapen kurrikularrak egiten hasten gara. Ikasketaren diseinu unibertsalak planteatzen du hau guztia, aniztasun guztia, ja kontuan hartzea hasierako diseinu horietan. Honek noski, taila bakarreko eskola hori irekitzea eskatzen du. Aukera aunitzak eskainiz. Horretarako, ikasketaren diseinu unibertsala 3 printzipioetan oinarritzen da. Esaten diguna, inplikatzeko modu ugari eskaini behar ditugula, informaziora iristeko modu ugari eskaini behar ditugula, eta ikasitakoa adierazteko modu ugari eskaini behar ditugula. Eta prozesu guzti horretan, autonomia eta konfiantza eskaintzen zaie ikasleei bakoitza bere erritmora joateko.